ekainaren 8an, Euskal Herria punta batetik bestera lotzeko erronka daukagu. Iruña eta Durango lotuko ditugu gure eskuak batuz. El 8 de junio queremos participar en la cadena humana que unirá Durango con Iruña, 123 kilómetros y más de 50.000 personas unidas de la mano. Herritarron ordua iritsi da. Ideologia eta alderdikerien gainetik herri gisa jarduteko ordua da. Zuekin egin nahi dugu aurrera, baita gaur hemen falta diren guztiekin ere. Erabaki dezagun guztiok batera zein den jarraitu beharreko bidea. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea daukagu. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskubiko datuta. Jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Industriako langileak, irakasleak, ikasleak, kazetariak, kirolariak, idazleak, nekazariak, medikuak, gazteak, emakumeak, gizonak, jubilatuak, eremuz eremu, pertsonaz pertsona, denok gara beharrezko.